Arrigorriaga, gure bazterkutunak. Herri baten historia era askotara idatzi daiteke. Besteak beste, herriko leku izenei erreparatuta. Baserriak, soroak, parajeak, basoak, mendiak, errekak, kaleak, plazak, iturriak. Herri bakoitzaren toponimoetan aberastasun ikaragarria dago, eta altxor galanta gordetzen da gainera. Bizimoduaren bilakaerak sekulako aldaketak eragin zituen herrian 20. mendean, bai azalean eta bai maminean, industriak beinolako baserri giroa irentsi zuelako. Aldaketa hori nabarmena izan zen herriaren paisaian eta ondorioz lehenako erabiltzen ziren leku izenetan ere bai. Lekuak aldatu ala, euren izenak ere aldatzen joan zirelako. Horregatik, 2016an hasita, udalak herriko toponimia ikertu eta aztertzeko egitasmoa jarri zuen martxan. Eta horren ondorioa da liburuxka hau. Lehenengo eta behin, eskuizkribu eta artxiboetako datuak aterata gero, herriko lekukoekin ahozko bilketa zabala egintzen. Informazio biak alderatuta, herriko toponimoen bilakaera aztertu ahal izan dugu. Zeintzuk aldatu diren, zeintzuk berriren berri sortu, zeintzuk galdu. Argitalpen honetan, leku izenak auzoka banatuta sailkatu eta lekukoen memorian gorderik dauden toponimo adierazgarrienen hautaketa egin dugu. Testuak euskaraz eta gaztelaniaz idatzi dira, informazioa herritar guztiengana heldu dadin. Leku izenen osagarri, datu historikoak eta etnografikoak ere jasotzen dira. Gaur egungo gizarteak eta hurrengo belaunaldiek lehenaren berri izan dezaten. Horixe da liburu honen helburua. Gure herri ondarea, kasu honetan udalerriko toponimia, aztertzea, zaintzea, ezagutaraztea eta herritarren esku jartzea. Arrigorriagako toponimia, izenak dakar izana.